kasualidadez ez, ni Abade Inbarri, 1974an, seminarioko irakasle izendatu ninduen. Eta baita, ez eziketan bakarrik, da kantu arloa, urte horretan berean, kasualitatez, deia jaso gindun, zer egin behar zan konzilioko, konzilio ondongo liturgiaren barrizapenean zer. Nego horatzen az, Karmelo Txinauziagaz, joan ginen Gasteizera, Bilbotik Gasteizera, hango ardura duen Sabin hartu, eta joan ginen Bertizera. Da hor hasi zen dana. Da asmatu zan, geuse askoren tartean, asmatu zan, konkurso bat egin behar zala. Baldintza batzuk, egile izan arren, zure izena ez da agertuko. Hau da, parrokiari, emoitza bat zeuri aldetik, musikari ezara, egiten dozuna, zerari emotea. Da, holako gauze batzuk. Da, hori bideratu zan. Horren frutua izan zan, mesako kantuak. Erderaz bezan kantetan, latinez kantetan zan. Dorduen euskeraz, da zerrin behar zan lehenengo pausue, zerak, itzultzaileak, euskera hitzak, gertau, hitzak. Da zer geuzebi egiten gintuzan, lehenengo eta behin aukeratu, hone balio deu, baina gero, emomerake, kantu danai toke bat bardintzea, bestela gora bera askon golitak ez, da kantuek izan behar dugun, horrek egin gindu zen, da gero, Derioko seminarioan egin zan aurkezpena, mesa bat emon zan, seminario garretoreak emoeban, eta kantu, mesako orduen kantu guztiek kantatu ziren en bibo, mesa baten barruan. Itzela izan zan, Gipuzkoatik asko etorri zen. Hori izan zen lehenengoa, izan zen egunerokoa, musikaz da dana. Hori aurkeztu eta ezagutzera, da apurke zabaltzen joan zen eta kantatzen bebai. Batzuk dana kantatzen, beste batzuk dan, gauze batzuk eta beste batzuk esan, ezta? Eta hortik urrungo ekintza egin genduan zera gora jainkoa. Hitzak bakarrik, hitza, musika barik. Herrikoiak, kantu herrikoiak, geuk egin duen batuketa bat, da horrepe arrakastan diuki, Kantuek deko virtualidade bat edo indarbarri bat dego. Zer deko? Hitza, kantatzen duzun hitza, indar barritu egiten dago. Indar gehiago emoten dutze, esatea baino. Telebistako gora beratan sartu naz, por txiripa, kasualidadez, zergaitik. Sasoiaretan, obispoen euren artean eta bikarioen artean, egon zan, zelan emon behar dugu guk komunikabideetan, irratian, telebista agertu zanean, lehenengo mesa, izan zan, emon gindun, telebistatik, San Jose egunean Urkiolatik, lehenengo mesa. Ondarruko korua joan eroan nebenan, eroan neben, han egon lehenengoa. 1985. Deuko balorea katekesi lana. Katekesi aldetik. Deko hori indarra dauko, katekesi honak egin leikez.